berso bazkari musikatu edo deitu diogu. Hortarako, lau protagonista etorri zaizkigu. Zuen ezkerretik hasita, Unai Agirre. Maialen Lujanbio. Iker Rosa. Eta Unai Iturriaga. Eta gaurko saioak girotzen lagunduko digutenak Aitor Atxega, gitarra. Eta Imanol Kamio, akordeoia. Gaur, gertakizun baten berri jakingo dugu. Hernaniri buruzko lan bat egiten ari ginela, interneten, artxibo berezi batekin egin dugu topo. Gertaera bat, kontatzen du, 2000 eta 2010 bitartian gertatzen dena. Baina ez dago osorik. Irudi batzuk baditu, eta testuak ere bai. Bersuak zehatzago esateko. Idatzitunak garrantzizko zerbait kontatu nahi digu, gertaera ezkutuko bat, norbaitek agerira atea nahi duna. Baina, gu baino lehenago, beste norbait iritsi da. Eta zati asko borratzu indizkile. Gehiena falta da. 10 zati, atal edo egoera dauzka historionek. Eta bakoitzan zati txiki bat rekuperatu dugu. Gaur rekuperatu ahal izan duguna azalduko dugu, eta ia laukote honen artean osatzen duzten. Besterik gabe, agurrakin emango jota hasiera. Arratsalde honeta honegin, Paskalosteak du lege. Lau bertsolari hementxe gaude, einauten testuen mende. Bertsolatako ojalatero, zuen arien titere, zenbat aditu eta aritu, ta bertso munduko jende, hemen bertsoak entzungo dira, isilik gaudela ere. Hasiko dira noizbait eta jardun aldera luzaro, beste kaldian naro oituta, ibili izan naizearo. Pelikula bat egin roderu, hori nahiko argi daro, ospetsuak bai hemen dauzkagu, ni ere naiz arraro. Izenak diteu bat baino gehiago, orain izan bat deiaro. Itzali mobilak eta
Askaitezen marmarrean, bersotan hariko gera bersotan ta abarrean. Nibela pasa premian gaude maila eman beharrean, batez ere gaur hainbeste jende ez ezagunen aurrean. Hemen urari eragin gabe, ez da mugitzen errotik, gaur eragiten saia gaitezen, barrutik eta kanpotik. Einaut guzuzen eraman eta, kamio ez galdunotik, ta atxagari eskaera bat, ez baldin badik inportik, gure failua somatzen badek, joza gitarra gogotik. Bai. Eta besterik gabe, gure historiarekin hasiko gara. Garren urtean gaude. Lehenengo egoeran, irudi bat eta berso bat azaltzen dira bakarrikan. Irudian, 18 urteko biolin jole errumaniar gazte bat ageri zaigu. Igor Biolinitx. Bere etxetik irtetzera dijoa. Eta esku batean mapa bat dauka. Euskal Herria markatuta. Ama bere ondoan dauka. Igor Biolinitx eta bere ama. Diru gutxiko mutil gazte bat aurkeztu zera nihua, Rumaniako Bukaresteko biolinista pijua. Aditua du Europaldean mendebaldeko ojua, mapa batian Euskal Herria du helburu begiz jua. Amari eman bimuxu eta abiatzera dihua. Larai, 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 abiatzera dihua. Bukarest dago ezer ezean, lengo loriak erreta, ta familian ja ez daukagu, diru apurrik gordeta. Euskal Herrirakoan behar du, han aberatsak direta, biolinari notak atera, ta sokak noiz behinka tenka,
egunen baten itzuliko naiz, kutxa hau diruz beteta. Larai, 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 kutxa hau diruz beteta. Etxeko atea zabaldu dezu, da pentsatu gabe bitan, bazoa zela ta utzi nauzu malko jario begitan. Ez dugu asko baino bizi altzera horren tristerikan, Euskal Herrira nolatan zoaz hain ume hain gazterikan. Handikan ona ezpada iristen berri txarra besterikan. Larai, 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 berri txarra besterikan. Enago ziurrama zer duzun, Euskal Herriaz aditu. Baina guk ere hemen ez dugu, aspaldi gutxi sufritu. Jatekorik ez eta zu berriz, erditu eta erditu. Zula saiegon zure semeak, mapan behar du kabitu. Ez arduratu zeren musikak, ateak zabaltzen ditu. Larai, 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 ateak zabaltzen ditu. Josten askorik ez dakiguta, bai Patrikak nola zula, ta konpontzeko mendebaldera zuzendu dezu brujula. Hain inuxente zinenik seme, enun usteko sekula, zure biolin txikia dezu, ia jostailuzko burla. Uste aldezu han kontrabaju bilakatuko zaizula. Larai, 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 bilakatuko zaizula. Ta zertarako bihurtu hori, biolina nik ezin laga. Lehenago ere nota ederrik, diot nik honi atara. Zuri azkeneko mozua eta, gainantzekoei bezarkada. Zeren beldurrez zaude zu ama, zeure beldur behar bada. Zergatik hartu behar naute gaizki, denok Europar bagara. Rarai, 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 denok Europar bagara. Denok Europar bagera baino denok ez gabiltzantzean. Batzuek dabiltz loriatan ta besteak larri trantzean. Besotik tira ezin dezutein, atetik abiatzean. Euskal Herriko mapa txiki bat zure Patrika atzean.
Tori beste bat ta egiozu marka bat zure etxean. Larai, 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 marka bat zure etxean. Bigarren irudi bat, badaukagu. Bigarren irudi hontan, Euskal Herrian gaude. Banku bat, ageri da, banku bateko bulego bat. Bulego barruan, bi pertsona ageri dira. Bankuko nagusia ematen duna, Nunai Sos. Eta bere asesore ekonomikua edo tankera hori hartzen diogu, Kitolis Neuribor. Grafikoz beteta daukate maila eta zerbait azterketa ekonomikoa edo egiten ari dira. Ez dakigu orain artekua, hemendik aurrerakoa edo dena egiten ari dira. Berso bat ere ageri da. Banku barruko bulego baten nausitan asesoria. Hor ari dira bolsa indexa, krisia eta baloria. Aurtengo urria ona omentzan, ta aurrekua ogia. Etorkizuna ia hartzen du, nahi luketen koloria. Nahi luketen koloria. Diru kontuak beti ditugu, aina handi edo hain lizun. Lehen dana jasota orain berriz, dana galera ta isun. Martxa honetan eskuaz ondo, nik Kitolis esan nizun. Dudatan nago lehen uste nuen, dudatan nago lehen uste nuen, aina baote dakizun. Badatorrela, argi ikusten zen usaiz, orduz geroztik iztetan jardun, gaitugu makina bat gaiz, orain serio hasi behar dut, lehene jardun izan naiz maiz, dirurik etzakarri esgatu, dirurik etzakarri esgatu,
ni aberastuko banaiz. Grafiko beltza gorri batekin, danak nahi dizkita azaldu, ile orain arte behar genduen, guk eman eta zabaldu. 6 hilabeten hemen etzaigu, sentimorikanu galdu. Ez harri askatu egiten dugu, ez harri eskatu egiten dugu, ta laizter geureak galdu. Beti lagunak izan dudera, hori ezin roda uka, ta gaur egunak ekarri diru, merezi ez dendun burruka. Asesoria da lehen bezala, ta bankeruak galduta. Zenbakik dira berdin-berdinak, zenbakik dira berdin-berdinak, koloria aldatuta. Ez guaz ondo, ta bihar degu zuzendu, edo bestela jasoko degu, makina bat eskarmendu, ona dirua sartu ezazu, bestela paretik kendu. Kampuan dagon biolin joliak, kampuan dagon biolin joliak, guaina irabazten du. Biolin jolia etorri data, guretzat badu oharri, honek ez diru pixka bat nahi du, ez du izango okerri. Etorkizuna nahi baldin bazu, orain kontentu xamarri, zurkajeruak jarri itzazu, zurkajeruak jarri itzazu, diru sartzeko bakarrik. Hirugarren irudia. Banku berbera. Bulego berbera. Bi persona ageri dira. Bankerua, Lunai Sos, eta bere alaba, 18 urteko alaba gaztia, Naia Sos. Eztabaida tonua da nagusi. Unibertsitateko matrikulazio horriak edo ematen duten zerbait daukate eskutan, bakoitzak berea defenditzen du. Ez daude ados, konversazioaren zati bat errekuperatu dugu. Banku barrura luza dezagun
berriz ere begi bista, bankariak da bere alabak ematen digute pista. Beren artian ez dago giro, ojua eta errista, empresariales arte ederrak, bankerua ez artista. Bizi guzia eta pasadet, aprobatu, aprobatu. 18 urte badauzkatetan nahiko nuke aukeratu. Empresariales ez arte derrak, artean nahi dut nik sartu. Zuke respeto gutxi daukazu eta interesak altu. Eztabaida hau lehenago ere, tokatu izan zaigu kasi. Berriro ez dut berdin esan nahi eta alaba ez hasi. Etorkizuna biderau behar, dezu hemen lenda bizi. Zu nahi dezuna laumarra egin ta aitan kontura bizi. Aitan kontura bizitze horrek, aizu batxarretik zer du. Zure bidetik xuxen nijoan, eta ez dut nahi okertu. Biok erdi bana eingo dugu, aitatxo ondo aztertu. Bizi modua zuk mantenduta, tanik bizitza edertu. Gaur egunian koadroak dira, ederraren estandarte. Gure alabaren burmuin barruek grina horixe dakarte. Baina dirua eta hunditasuna izango dezu aparte. Gaurko koadroek balioik ez dute artista hiltzen dan arte. Beraz artista hiltzen dan arte, kuadroak ez dula onik. Saiatuko nahi zure hitzari egin gabe jaramonik. Arte komertzioan negozio, ederra dala entzunik. Zure diruak zuritzeko aina, kuadro pintauko ditzunik. Nere bidean saiatu nintzan, zu zinalarik mukizu. Dedan onena eskaini dizut ta hori ondo dakizu. Orain bazoaz bide txarretan,
ta aita jartzen da izu. Nik alde dana egin dut baina amak burua jan dizu. Bueno, laugarren irudian jauzi bat dago. 5 urte pasa dirala ematen du. Beraz, jauzia dago denboran, eta jauzia dago espazioan. Kursalian agertzen, kursalian gaude. Kontzertu, jendetsu eta arrakastatsu bat eman ondoren, kamerinoan daude 2 pertsonaia ezagunak ditugu, pixka bat zahartxeago. Naia Sos, bertsolaria, eta Igor biolin jolea. Kursalean, kontzertu jendetsu eta arrakastatsu baten ondoren, kamerinoan daude. Biolinta bersoa eskutik datozti, kursala bete dute, palkoa eta guzti, beren kamerinoan sarturik amesti. Glamurraz eta famaz ari dira ezti, zigarrotxo bat Igor, bai naia noski. Zigarrotxo bat Igor, bai naia noski. Hau zigarro ederra, haien ezen buke, uiston izango dala, nik esango nuke, nola duzuen gero, gaur kursala bete, izar artean izar, zuzeu naia maite, bertso zale elkartean la hostia zarete. Bertso zale elkartean la hostia zarete. Dena betetzen dugu, gaur kursala kasu, hau ere nere aitana, omen data aizu, baina eksitorantz goaz, lasai pausuz pausu, biole jolea inona, naizta etzerantzu, rumanoa izan da, grazi bat daukazu. Rumanoa izan da, grazi bat daukazu. Haze grazi politak, beti pobreenak, unkitu
egiten ditu kanpotarren penak, zuk ere ez dituzu bazurekin denak, naiz kursaltanu eta diren aitarenak, SOS bat du zure abizenak, SOS bat du zure abizenak. Enaiz bela eroriko zulo beltzetara, larri nabilenean tita aitan paga, zularrian txabazabiltz hartzazu patxara, hasi zaite bersotan ikasi euskara, euskalduna olakoxe romantikoa da, euskalduna olakoxe romantikoa da. Nik nahi izan ezkero ikasi nezakeen, baina behar izanak ez dira izaten, nazionalismoak ez du gaur ematen jaten, erakutsiko dizut biolin nota baten, nik asko maite zaitut romaniz esaten, nik asko maite zaitut romaniz esaten. Romania ez baitet nik sekula aitu, eskertuko nituzke iruz palau aipu, biolina hartuta jarraitu, hainondo jotzen duzu, etzazu amaitu, zurik epajunkerak ez aldizu deitu, zurik epajunkerak ez aldizu deitu. Ara atza zaurian nahi didazu sartu, gogorregi banabil zeuk ere parkatu, haren txirrina noizbait nuen nik sakatu, agertuta esanion badauzkat bi kantu, rumanoan nintzela eta eninduen hartu, rumanoan nintzela eta eninduen hartu. Orduan behar zaitut zerrendatik kendu, alare zure maila behar dezu mantendu, behatzak bizi-bizi ederki jotzen du, ai biolin hobe bat izango bazen du, nere aitak libreta truk erregalatzen du, nere aitak libreta truk erregalatzen du. Ez zait ez iruditu
horren arraroa, hain duzu maite eta kutxan abaroa, nere deklarazio ta guzti banoa, hain duzu latz mingaina ta hain latz ahoa, Maialen lujan biok baino latzagoa. Maialen lujan biok baino latzagoa. Hau egin beharko dut, bat-baten garbitu, nere traiektoriak ai zenbat meritu, kutxaren opariei begitu, begitu, Txilidan eskulturak bazter utzi ditu, Oain alaban kuadroak oparitzen ditu. Oain alaban kuadroak oparitzen ditu. Bosgarren irudia. Kitolix, bankuko asesore gazteak, ez du inoiz ahaztu bere nagusiaren alaba. Orain arte ez du ausardiarik izan, baina gaur bai. Nahiaren etxera joatea erabaki du, larrosa bat eskutan duela. Baina, ez dio berak espero zuenak atea iriki. Kitolix maite minezen erotzekotan, nahiazun bideozian, nahiazun ahotan, atiak jotizkileon lore bat eskutan, ta igorrek zabaldu zileon erdilotan. Timbrea entzun eta oetik erori, atea zabaldu dut nengoela grogi. Beste honek sartu nahian eman du pauso bi, zein demoniokote du judu muturrori. Judu muturra daukat diozu benetan, etorri naizelako zaudezu penetan. Nahian bila aurkeztu nauzu orain bertan, bila ginen honen arratxai bezurretan. Ezer ez dut ulertu baina hartu dut antza, mutilonek daukala nahian esperantza. Nahian norbait badago tazatoz onantza, larrosatxo bat dauka beste den arantza.
eman gordeta, baina berak indezu hainbat berriteta. Nola demontre zaude nahian gandik berta, erabiltzen aldezu Iturriagan letra. Hiru nota biolin joazpikitaka, elkar lagun egindaguk ohera salta, baina zuk gisa joa askatu korbata, horren ez du eraman da itoingo zarata. Bai korbatarekin ezin dut usaitu, kursaleko kamerinua nahi nuke oroitu. Ta behin lastan hor esan nahi diot jarraitu, bertsozale elkarteak danak batzen gaitu. Laskanoren hitzak du horren beste pixu, nahiak lehenago ere eman dit abisu. Kitoliz duzu izena bitxia da aizu, klitorisan ondagoen baote dakizu. Bibolin joliakin nabil gaur arraro, bertan ikusten baitez bizia zeharo. Litorisa nun ote zen banekin lehenaro, ondo etorri naiz baina okupauta daro. Seigarren irudia. Berriz ere bankua. Bankerua azaltzen da bakarrik. Oraingoan eskuak buruan ditu. Polizi mordoa atzean eta kaja fuertia irekita. Bankerua azaltzen da, atzean polizi mordo bat, kaja fuertea irekita, eskuak buruan ditu. Gozo egin ondoren, berriz hurrengo goizian, poliziak zundena hartua, bankuraino aliazian. Lasai itxura geinez sartu zan, bere betiko klasian, kaja puertia zabalik zegon, dirudenak faltazian. Atzo gabian etxera pozik, joan nintzen ni ala jaina.
Baina norbaitek hemengo atiai hartuko zion tamaina. Lapurrak hemen zerbait uztea enuen espero baina. Gaurko egunian ez zait geratu kafe bat hartzeko baina. Caja fuertia añona nuen, argatik nago tristerik. Enuen uste bere barruan nik ainutsa ikusterik. Ez nun desio berriro ere hemen zerotik asterik. Azken batian zer gelditu zait 15 etxe besterik. Dirua egin, dirua kontan, bizi nintzen hain kontentu. Baina bizitzak ematen digu magina bat eskarmentu. Caja fuerte hau ala ikusita nere barrua da lertu. Tala rosa honek hemen zerreiteun nik aurrezin detu lertu. Zazpigarren irudilea. Aurreko guztiak baino beltzagua da. Ezin dezakegu ondo ikusi, baina persona bat ageri da barruan. Ziega baten itxura dauka. Kartzela. Igor Biolintx dago bertan. Egun beltza zan ura, Hernani partian, Igor esnatu gabe, zegoen artian, txirrina luze entzun, zuen papatian, ta atxilotu zuten etxeko atian. Gaur egun aurkitzen da ziega beltz batian, txirrina luze entzun zuen papatian, ta atxilotu zuten etxeko atian. Gaur egun aurkitzen da ziega beltz batian. Ataritik irtenta, denak tirritarra, ertzain pila gainera, azezarra parra. Txarra da abertzale, ta ezker
gertiarra, baina hemen gauza bat, da benetan txarra, ta hori da izatea errumaniarra. Esku burdinak lotu, ta zelako mina, lore lehiora begiratu, falta imagina. Ainaia salbatzeko horregon bazina, noski zuzalantzetan zenbiltzan jakina, azul kobalto edo itxaso urdina. Ta gero galdeketak ordu luzez dirau, zaplasteko aktori ukabilak rirrau, ezagutzen aldudan la rosa triste hau, zer ezagutuko dut. Olakoik ez kontau, bat ezagutu nuen, ta ahaztu egin nau. Zortzigarren irudilea. Bukaerara iristen ari gara. Banku berbera. Bankua itxita agertu da. Itxita dago aspaldian. Aper mordo bat. Eta 3 kliente ezberdin. Ez dira biankekoak. Lapurretak utzizun nahiko sonta laino, bihurtuzan bankua itxi zuen zeinu, lehen zena marrazoen finantza erreinu, gaur egun bihurtu da xaguen domeinu, hiru portabil salto, irri eta keinu, lehen zena marrazoen finantza erreinu, gaur egun bihurtu da xaguen domeinu, hiru portabil salto, irri eta keinu. Batzuentzat akaso pasarten larriak, gure espezierako ongi etorriak, hainbeste karta daude ona igorri.
zaizkit numero gorria. Numero eta paper, behian eta goian, gaur arte bizi ginen, lastotan da loian, gaur egun gu ez gaude, bulego doidoian, zenbat gustatzen zaigun, daukagun sasoian, txirristaka erortzea, larruzko siloia. Larruzko siloietik jeitsi ta deus hautsi, ez degulako gaude parreta irrintzi, bart jatordua bazen ta ez dute etxi, nahi zerbait jantzutela guri erakutsi, bankero jaunak hemen ez du ezer utzi. Katua xaguaren etxaian noladan, gaur arte bizi ginen, bankerokin draman, baina ze pasatu zen goiz bateko traman, sirena entzun gendun, tara ananan, zakurrak etorrita katua eraman. Esaten zioten bai, kanta, hombre, kanta, ez zuela kantatu, egilea galanta, hanze pasa otezan nik ezin aparta, nuala nabilela, topatu det tapa, zimur egina, Euskadiko mapa. Beraz beste norbaite, han bazen mutiko, arek bertan ez zuen, ezerre utziko. Xagur pake-patian ezten dune txiko, txakurta bankeroa salto eta brinko, bera berira etzan inor ibiliko. Urratuta urratu, atxedenik gabe, ila egingo gera kastoren pare, ta paretean goian zulo bat aldare, caja fuerte azana, zabal alde zalde, palkoan bezelaxe, arratoiak daude. Gu
bakarrik ez gaude, nik ala desendu, kristalezko atera nahi nuke zuzendu, orlo egiten dunari bistarik ezkendu, kaskoa joan zaiola, diot nabarmendu, baiet inbertitzeko orduro esaten du. Inbertsioak dira, hementxe menpeko, baina orain ez dago, inorre sartzeko, gu gabiltza ainalai, gabiltza ainpeto, ainondo ta ainongi, palkoan ainpeto, pena da inor ez do parre eriteko. Azken aurreko irudia. Berriz gure historiakin zeikusia geixio daukala ematen du. Kitolix. Ez du etxi. Naia orain ere buruan. Gabon garaiak aprobetxatuta, naiaren balkoia azpian agertzen da. Atzean tuna handi bat duela. Kantari. Alboan tuneroak eta jende pila, bilotzian berua, eskuan makila. Onuntza gatoz izar eder baten bila, aingerurikan bada atera dedila. Onuntza gatoz izar eder baten bila, aingerurikan bada atera dedila. Ahots bat entzuten nun, kaxi edo kexu, afinatzen nahiko lan, nahiko estropezu, zure tuna ta guzti, dotore zaudezu, txampon bat botatzea, igual nahiko dezu. Txampon bat botatzea, igual nahiko dezu. Nere tunata guzi, amaika bertute, nirze nahiote dedan, jakin nahi zenute, baina hori ederki badakizu zute. Beste bat etorri izan txampon baten truke, beste bat etorri izan txampon baten truke. Suerte
bai nere kuadrilla, ez zaizu atxerin, nahi dedanaren bila, amaika alerin, bana torta banoa, nerekin nahiko min, ea balortzen dedan, mitxirrikarekin, ea balortzen dedan, mitxirrikarekin. Etxeai buelta eman da, balkoian egian, beste batan badezu, pena aurpegian. Nere aita kaso egingo lizuke agian, ura bai dagoela kariño premian. Ura bai dagoela kariño premian. Ni zertara natorren, galdeturik ozen, erantzuna eman dizut, alikta errezen, atia kariño premiz, guazen eta guazen, ari jada ez dio, txamponit eskatzen, ari jada ez dio, txamponit eskatzen. Hamargarren eta azken irudila. Seriotu dezagun tonua. Juizilua. Behartzun. Lau inputatu daude. Lapurreka eta histori guzti honen gainean. Lau inputatu, bakoitza txandan, akusatuen aurkitik pasatzen da. Berso bat ageri da. Juiziontan lau inputatu, egon ezin direnak isilik. Goguan izan esan leikela, egila eta egila soilik. Erantzuna maite, haizean dabilela, erantzuna haizean dabilela. Erantzuna maite, haizean dabilela, erantzuna haizean dabilela. Nire ardura onartzen dut nik, ez dut aldatuko gaiz, maite mintzean delitu bada, orduan erruduna naiz. Zeinote degun errurabea, eta zein den erruduna. Ni panintzen baina geroztitan
ez naiz bankeroaren laguna. Beti nabil tonuz kanpo. Bai, senyoria, berriro diot, naizta ez dezun ulertzen, bankeroa naiz, baina ez diot, neure buruai lapurtzen. Ai, senyoria, marka erantzunak, izan badira kaskarrak, eta parkatu musikariei, ez dira errumaniarak. Errumaniarra, etzen ez lapurra, zergatik ezin dugu jasan. Diruaren bila abitu zen baina, alabarekin joan zan. Kartzelarako egin hots, ta orduan bai bengoz goitik bera, eroriko da Euribor. Senyoria, ez deu jakingo, hor ze pasazan sekula, eskale batek neri esan dit, xagu batek jantzitula. Ai, senyoria, onartuko nuke, urkabea eta kartzela, baina amari agindu nion, itzule egingo nintzela.
zendian, edo lapurrak zendian, diru guztia azalduko da, errondako maindiria. Pista bat bere ahotsez hor, hartu ezazu zure tiketa, coja su ticket, por favor. Sekula ez dute ez bilatuko imintzilota keinua, ez señoriak lapurra handia, ta ez junaiek doinua. Ostiaka kantatu nuen, ta horrek ez du nahi abestu, hau ikusita gogora datorkit, etzela hain txarra Ceausescu. Bertsoerile eta musiko, denak onak ta gustora, errudunik ez ba diru guztia, bertsolatako izango da. Zor diozuko rotua, hor dagoen jaut titiritero bat bankeroz mozorrotua. Gehiago ezin dugu, ta doinua akabo. Egin nahiko zenuen zuk herritarrago. Nik ondo egin dut ba zerbait arraro, Musikok proban jarri nahi ditugu klaro. Lapurra jende artean hemen omen dago. Lapurra jende artean hemen omen dago. Ba hemen bazaudezu, hartuta eraman. Tolosak disimulun badauka nahiko lan. Kutxano laboralen jakin nun izan dan,
Izkarrian hartuta oinez nahi zuen joan. Badiolaren laguna, ia gaur hemen nor da. Badiolaren laguna, ia gaur hemen nor da. Badiolaren gana, eraman ote du, eraman ote du. Eraman ezun eingo gehienez ekendu. Ja etortzen bada ederrak gaudegu. Badaukazu oraindik urtean binegu. Arek esan bezala itzuliko dugu. Arek esan bezala itzuliko dugu. Zeinote bankeroa, berso eskolakoa, berso eskolakoa. Inorrez dete zautzen taia hortakua. Bat behintzat iruditu zait Rumaniakoa. Oier eta einauter dakite nahikoa. Eta Jose bakarrik fundamentuzkoa. Eta Jose bakarrik fundamentuzkoa. Hauek gehiago dakite bersua kantatzen. Bai ikasi behar da gorriak kontatzen. Baina ze koloredun ez da konturatzen. Diru laguntza ere ez da ez kobratzen. Azu ba aldaki bigolina jozen. Azu ba aldaki bigolina jozen. Pieza bi baditu ba ongi dotoreak. Baina azkartxeaguak beretzat hobeak. Gitarran sokagine azeadoreak. Nondik heldu zaizkio berai koloreak. Ez ditu soloak egiten, soilik akordeak. Ez ditu soloak egiten, soilik akordeak. Musiko on bezala ezin imagina. Gizonak badabizki hainbeste makina. Baina Judita beste badaude makina. Hemen dago inputata dago plugina. Gure ahotsa zein dan ondoen dakina. Gure ahotsa zein dan ondoen dakina. Inputa eta plugina esplikatu zuzen. Urtarra naiz eta situa gaitezen. Momentuz soilik daki jenteak Gasteizen. Netzat gai aldatzea nola zan errezen. Hemen Gasteizko euskera ez da ondo ulertzen. Hemen Gasteizko euskera ez da ondo ulertzen. Hemen bukatuko alda gaurko arrazoia. Horretarako bada behintzat jasasoia. Lapurra nundan jakin be bukatu gidoia. Libratu baldin bada suertez aleluia. Bakoitzak nahi dun gisan bukatu ikuia. Bakoitzak nahi dun gisan bukatu
Oain interneten gaurtik aurrera osorik egongo da. Orduan, sartu, Bertso Eskolan web horrian daukazu. Eta besterik gabe, hoixetan gaurkua eskerrik asko, danai, etortzeagatikan, eta giro hontan laundu dezutelako ere. Eskerrik asko, lau bertsolariei eta bi musikoei. Eta besterik gabe, agurrakin bukatuko dugu. Zuen bertso hilabete edo bertso aste, gure tensio zana zuentzat hainbeste, gaurtik ikusi ezkero kalean bi gazte, biolina jotzen da euro batzun eske, gaurko bazkariakin oroitu zaitezte. Gaurko bazkariakin oroitu zaitezte. Urte guztia iraro dugu, lasaitasun ta patxada, naiz bertso bazkai bat ezin leiten, sekula hemen izan traba, bertsolatako dendun autera, lehenengoan ze ikara, lasaitu arren asera baten, zestu azun ze dardara, ea lasaio aritzen geran, tabernatik tabernara. Ea lasaio aritzen geran, tabernatik tabernara. Bertso eskolari mila zorion, aurten esaio hilara. Antolatu du bertsolatako, lana umorea patxara. Urte pila bat gabonetatik, ta berriz gabonetara. Lehen izaten zan langileen eta oain errillo guardan ara. Jana pixka bat dotoretu da, espiritua bera da. Publikonekin errex gintezkegu filo, hauek baju dagona lezakete hilo. Bersolata onire hemendik arillo, baina urrunguaren zai ez jarri serillo. Bilartik faltako da egun bat gutxillo. Bilartik faltako da egun bat gutxillo.